etorri gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 27. atalera. Danera irratsaio honen 173. atalera iritsika. Eta, bueno, badakizun bezala, astero Gamerauntziaren Twitch kanalean, astelenetan 5:00 hasten saiatzen gara. Ez badago arazo teknikorik, gaur pixkatxo berandu hasi ga, baina tira, hemen gare, eta gero astearte gauetan, 12:00 aurrera, naiz irratean FM-tik entzuteko, ero zuzenean entzuteko, aukera izango duzu, eta nola ez, gero geratuko da saio hau, grabatuta, bai bideo eta bai audioan, ohiko plataformetan ikusi ahal izateko, Peertube eta bestelakoetan. Gamerauntzia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea gara, eta gamerauntzia.eus webgunean izango duzu aukera gure berri izan, taldetan parte hartu, kolaboratzeko, ero bakarrik irakurtzeko. Neu Damian Madina baitea naiz, eta nirekin dare Aritz Odriozola eta Lander Unzueta betiko moduan, hau pasuek. Apa, bai, betiko moduen benetan be. Bai, etxeketen komentatzen, esate zebala Aritzek, berandutzia arazoak eta bat eta bestia, arazo teknikoa beuki ditugu, astu ez astu arazo teknikoak eta danetik, ontxe bertan, hau ez tozue jakingo zuek, ze Landerrek editauko oso txukun eta emango dana segido da hola, baina hemen kortetxo bat egin dugu, baina hemen gare hueltan, orduan, bueno, beste barik, ez? Nik uste sartuko gala ja saioan, ez pagatzue gaizki pentsatzen. Bai. Eta... Gutxienez ikuste dituztena bideoan ez dute ikusiko hasi gehala kamiseta batzukin eta gero beste ropa batzukin gaudela. Hori gutxienez mantendu du, koherentzia hori. Beraz. Bai, a ver, 2 minutuko kontua izan da. Hori da. Bai. Oso ondo. Ba, albisten kareta sartzen dugu? Aurrera. Ados, bai. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Marioren egune ospatu gendun joan den hastien, aipatu gendun moduen ez, martxoren 10 Mario Mar Day hori ospatzen duen Nintendok. Eta, bueno, komentetan gendun ez, sarritzen ospatzen dabe Nintendotik, beste batxutan ez, urte hurrenari garrantzitzen mote dutxie. Oingoa garrantzitsu izin da berez, urte hurrena Marioren egune izin da, baina urte hurren potente bateri lotute dago. Marion 40. urte hurrena ospatzeko edo bentzete horregaz jarraitzeko aprobetxe da bez, Nintendok gozatzeko zer edo zer itxitxe, iragarpen txikizekaz edo berritxasunekaz. Segurenik, iragarpen edo bentzet edukiri potentiena de Super Mario Galaxy filmaren azken bidizoa izen da, direkt berezi bat itxi oskuen horretarako, bertan Nintendon zein Illumination ez du dizoko arduradunek egon ziren bertatik, adibidez, Shigeru Miyamoto pasesan, apurbeta asalpenak emoten, da asaltzeko zelan Marien urte hurrenan zutaberik edo ardatzik potentiena filmi izango dela. Eta, bueno, bertan bidizo hori ikusi gendun, eta pizkanaka, joan gara ikusten, zelan Super Mario Galaxyko elementuek nabarmenduko dizen bigarren animazio filme honetan, espero gendu moduen, titulu gaitxik. Baina itur ginen gainerako zenbait bideojokutako elementuek be ikusko duguz, lehenengo filmien jarraipen zuzen honetan. Rosalina dator, Luma izartxoak, Espazizo ez, Espazioko bidaizek, etxaizek, Mario Galaxy agertzen ziren elementu horrek ageri dire, bidizoan. Baina horretaz aparte, Super Mario Brothers Biko, Wart, Birdo, Ninjisek, Sunshine jokuko Bowser Jr., eta zelan ez, Worldeko Yoshi dinosaurusa, ez, batuko dabez filmi honetan. Orduen, egizea lehenengoa bebazala, apurbet lehenengo, batez behel Mario originalan da Super Mario Brothers 3 arteko nahazte bat, zentzu askotan. Baina, bigarren honetan emoten dugu, are joku gehiago eta are garai edo aro gehiago hartuko da bezala. Pentsa genke edo niri bai irubitzatea apurbet kartutxoak erreti dela, sarritxu itxezte ez, gauzak lasai hartu biherrien. Eta, esan birren, venga, oingoa izango da, Super Nintendoko aro, aurrengoan, Nintendo iruguta lauko ahora, apurka joan. Moten dugu, nazte potentia bezala haitzen, egiz da, Mariok mila gauza degozela, beste spin-offak ateraleik ez, pila da osor. Baina tope doaz,
Entzat, bai, ikuslearentzat hobeto. zeleke, bai. Bai, bale, besteak lusatuko dotzu, ez? Baina nire ustez, azkenean, animatzen baldin badia aldaben guztia sartzera interesatze jakoena, produktua hobia izan leike. Ez padiazten gauzak gordetzen, esaten dut, bai argumento eta bai elementu aldetik, nire ustez hobe da, eta igual oine pintxatu dabela pixkat superheroien pelikulen saga guztia, ja, esan leike hoi momentuan, bentsat niko bajauta darela, ero ja geratu dala pixkat serie berroiora, ez? Endgameetik eta bentsat nire Bai. sensazioa hori da orokorrean. Bai, nire bardin dago, bai, Eta uste dut igual ikusiko zebela, ez? Ba, frankizia oso luziak egitia, gauzak gordetzen joatia eta ze puntutaren interesantia. Egin pelotazo bat, aldozun guztietan, gainera zuk esan dozun bezala, eukiko dabe seguramente zer sartu, eta bueno, hori, bentsa materiala gordetzen ez ibiltzia. Hori interesantia bentsatzea, gaur egun, nire ustez. Bai, ados, eta dinotena, osa, nioko zema joku dauzen marina, zema pertsonaia, zemat keinu detaile, sartu nalda bezenak. Baina, bai, claro, ni justo enaz Mario Galaxy negoa lorgaitzi nio bat ez ni aldetik, Mario Galaxy bai guzti dat asko, baina beste Mario asko, ba, beti, aurretik dikotez, ez, bizotxien. Orduen nire motie garrantzi hori ze, ba, bueno, eate igual horren ondo iruditzen, baina filmiek oso txurona deko, seguru barriro, ez, apurtu ingo dabela takile, zinematan eupilako arrakasti eduko dabela. Eta ganera oso gitxi falte da astrenetako, apiriaren batien ikusko dugu zinematan, hilabete erdi eskaz geratzen da, heltzeko. Osake joango gara ikusten, ez santuenia zelako estreinaldi zedekon, suposatxot, jente pilak ikusko dabela lehenko gunetan. Eta denpori egazbe, ba, urteko animazio film handizien artien kokatuko da, bai ala bai. Nik lehenengo pelikulaz nun ikusi, bigarrenan trailerra orain ikusi deu, zuzenean ikusten ari zenatik Twitchen ikusiko zenuten, animazioak oso ondo daudela iruditu zait. Hau da, harritu egin nau, ze pentsatzen nun, etzela animazio honeko izango, ez zeatik, ez da ezaten dirurik edo gutxi gaztatzetik alde horretatik. Pentsatzen nun tiratuko zutela gehiago replikatzera bideojoko bateko animazio estiloak. Baina ez ikusi dut animazio estilo hauek edo Marioz bazan bideojoko tako pertsonaiat izan eta hau aterako alitzateke esango zenukela animazioko pelikula hon bat da. Hori izan da, 40. urte urrena ospatzeko soilik zeakin geratzea, Marioren pelikulakin bakarrik, pixkat, ez dakit. Igual aurrera gurtean zerbait aurkezten dute ondia, baina nahi pixkat, fiaskoa ez dut nahi irebili, pero txasko bat eman dut. Ba, eusko gehiago, ez igual horren potentiek, muntxe ikusko dugu beste bideojokuren bat edo beste, ez da komentan gendu moduen, ez, ba, Mario Odyssey edo irude Mario handi baten parera astiretzen inonik irabez, baina adibidez, ba, justo Marien urte hurrena ospatzen hasi zirenien, orain bat iragarpen ikusi gendu zen, Mario Tennis Fever, edo behin da barrio epatu dugun Wonderren Switchbiko berzinoa, baina horren artien egozan beste joku bete bai, txikitsu hau segurunik, baina ala dabe nahiko interesgarritxu, eta horren kaleratze datie itxidozkue, Yoshi and the Mysterious Book, maiatzenen 21 estreniko da Switchbi kontsolan, eta horregaz batera, bapur bete, aventurie zertaz joango dan, zertan, bueno, oinarrituko da, azaltzeko bidizo luzetxu bet behitxi dozkuen Nintendotik. Ze, egize da, Yoshiren aventura barrizek, ba, tal estetiko nahiko ederra dekola, ez? Eskuz marrastutako irudizen estiloa hartzen dabe, alako, ez? Entziklopedia baten, liburu magiko baten barruen sartuko da Yoshizek, egizizan, hobeto esan da. Eta bertako, ba, Izakizek entziklopedia horretako, ez? Izaki, landare da bestelakoak aztertzieri ekingo dotxagu. Orduen, da pitimentzinioko plataforma aventura bat, plataforma da puzzle aventura bat, baina Mario gandik urrundu egiten da, egizia Yosin aventura korokorrien geldo hauek dizela, esplorazioa ezeten da ardatza Yosin jokuetan. Eta honetan, hori apurbet biderkatu ingo dela emoten dugu. Animalizek, landariek, izaki bitxizek, ezagutuko dabez dinosauroek, Yosisek. Eta euren almenak eta joerak ikertzi izango da bideojokuen ardatza.
hor bidizon azaltzen da, ez? Adibidez, olako burbuiak sortzen dauzen landare moduko bat topetan dabela Josik. Eta apurka-apurke, bere burbuia horrek, ikertzen joango gara, zerrein leheken, zer eitzeko balizo da ben, animalizerik gauza desberdinek emonda, igual jaten emonda, edo alako bestelako arloak erabilitze, igual burbuia horrek indartungo duguz, horrekaz batera beste plataforma arronka batzu gainituelko duguz. Eta hori da, adibidetako bat, ez? Hau da, izakitxu bakarrik, beste hainbat egongo dire bideojokuen, eta orduen da hori ez? Ezagutzen juti zerrein leheken izaki hauetako bakoitzak, eta horregaz, erronka desberdinek gainditzie, izarrak lortzie, eta izar horrekaz, entziklopedia honetako, liburu honetako, orrialde gehiago desblokietako aukeri euko du Josik. Orduen, barriro, argi eta garbi ez da Nintendo airukoitz bat izango, baina egize da, Josik azken urtiotan euki dauzen joera okertarako, bideojoku sosotarako esango dugu, ze lehenengoa oso honetan, Super Mario World 2 Yoshi's Island da la leche, la gaur egun oso jokuna da. Baina urtikona, beti bilda nahiko erdipordeke, joku batzuk hobiek, bestatzuk eskasauek, baina bat besta izen olan benetan aipagarrizea. Orduen ia Yoshi and the Mysterious Book honek, rakasta hori edo bentsat, ez? Danok posikiztie lortzen da ben, maiatzaren 21 aurrera. Esan zu jolaza oso berezia da, ze eskuz marraztutak dagoela ematen du. Yoshi mugimendua pixat ikusten da, nola izango nuke, orain, azken aldean izango nuke modan jarrela fotograma gutxiago bezala, poliki jongo letzak bezala. Ez da izartik goratzen dit pixkat bere garaiko, ez dauka jolasak zeiru ikusik, baina Rayman gogoratzen dit. Rayman zaharretako, areke bat zeukan olako zerbait. Eta ura goratuit. Hori izan da, jolasa nahiko polita izan irutza zait. Aurreko, gaina azken aldean ikustet, Nintendo dela hola hainbat jolasateatzen betiko jolas Nintendoren estereotipotik ateratzen dana, eta bat artistikoki zerbait ezberdina dela, positiboa nahi irutzen zait. Eta, nahi jolas bat ondo irutzen zait. Lander zuk zaten zuna. Yoshi Island dainbetekoa izango dela, oso zai dauka izatea. Baina, beti albiste hona Nintendok zerbait berria ekartzen saiatzea. Eta ez estankatuta gehatzea betiko plataforma, oso ondo egiten ditu plataforma, baina innovatzea. Yoshikaz betitzen da neko joku desberdinek, bakotxien estetika desberdin moto etxie, hor dauz artillesko joku eukidean ondela urte batzuk, kartoizko gauzakaz eta alakoakaz einiko besteren batu bai, nes gogoratzen jazenak asegiz izan, Yoshi Wally World zan bat, bestigaz nes gogoratzen. Eta, ziren oso honak hori da, peni, bai zaiatzen dire, apur betez, ideia barrizek sartzen, freskoak, baina ez totxi oso ondo funtzionen. Antzeko pasta esan, Pitch Princessien bideojokuegaz, gero, Yoshik berak beukideuz jarraipenak eta bestelakoak. Eta inoz ez da behaz matu, oingoak bentset, badeko zozer berezize ez, bentset erakargarrize, hori entxoklupe dizen ideia hori, ikusak ezagutzen joatie, aztertzen, ikertzen, hobetzen, horrek jokuen mongo da bela moten dugu. Eta ganera eski, oso politxe da bentset. Hori dela igual, Yoshintxako garrantzituetarikoa, behiz da izartzi, eta honegaz nik uste lortu da bela. Osak egia zelan datorren, ez da izango barriro, Switch-biko jokurik handizena artistako katuko, Yoshi hau, baina bentset urteko estrenaldi politxetako bat izeteko aukerako adekoz. Mario negunien barriro, Super Mario Brothers Wonderren beste bidizo bat itxidozkuen, oingoan ekarko dauzen barritasunek barrio aditzera moteko, da purbete hortan sakontzeko asmoagaz. Badakigu moduen Meetup Belleville Park multijokalarire bideratuko da, modalitate kooperatiboak, lehiak horrak ikuske duguz bertan, baina oingo bidizonetan gehitxo sakondu dire joku originala, Wonder originala edatuko da bezan ezaugarrizetan. Adibidez, superlore indartzaile barriz ikusko dugu bertan, vertikalki erasotzeko aukerakaz, kopalin jetxaizek buruzagi edo erronka potente handizek eskainiko dozkuez, toa taldiek desafioak etxiko dozkuez, daiko, moten dugu kampaini bera hobetzen joango da direla, bierda bela, ze Wonder oso ondo da, baina zuzen falte jakon, eta ja honegaz, maia zigotie lortzen da ben.
Eta gainera komente gendun, ez? Pertsonaia barreze bedatoz, Rosalina eta Luma protagonistak egongo dire. Jokalari hasi berrezentzako laguntzakaz. Eta hori ze, originala dekienak txartela, ez? Kodi erosteko aukerekie eguneraketi lortzeko Switch birako. Eta bestela kartutxoan be salduko da martxoaren 26-en. Nera bi plataformetara datoz, ez? Switchan bat eta bigarren gora. Claro, Wonder da originalien, baina eduki honek danak bigarrenera bakarrik helduko dira, Bai? Switch biko edizinorako dira bakarrik, bai. Ez que traileran ikusi dira 3 Switch desberdin eta esan nuke bi agertu diala lehenengokoak. Baina, bueno. Bai, saber ez da Switch bi edition, claro, erakutsiko bien lehenengoa, baina arantarako izan da, bai. Jo, apena bat irutu zait lehenengoko jendeantzat ateratzea, ze bai, Switch bia kontsola asko saldu ditu, baina jende izugarri daukate lehenengoa, eta zeurazki jokalari gehienak Switch batean izango ditu. Nuntzen egortaz. Hau, kontsoli berastren zanadetik, jarratzen da ben estrategize da, ikusi zen dugu Kirby gaz, Mario Party gaz, eta beste hainbat joku gaz, Switch biko edizioak egon dizela, berez bina hobetute, frame rate apur bet, baina gero edukizek be euki da bez. Adibidez, Kirbynak espantxina eukitzen ban, Mario Partyk mini-joku barrizek eta modu barriren bat eukitzen eban, gero Zeldak be, Breath of the Wild da Tears of the Kingdom ekor, hobekuntza txiki batzuk jaso bizan, ezin oso potentiek. Eta bai, arrazoi duko zuen, nik ben gura okon eban, total estirolako geuza potentiek, badau, geuzaren bat edo beste Switch bizek bakarrekin aldabena, adibidez, sagu bidezko kontrolak eta Mario Party mini-jokuetan, Metroid Prime-en, keitzu zen da bez, baina justo ez dut uste Mario Wonderren honek Switch bata ez tala gai, horretanak etxeko. Orduan aldatik pena bat, bezalatetik Nintendoen estrategiz, jentie kontsola barrirera kartzeko, ikusko dugu lan funtzionetan da ben. Antxeko gauzi pasatzen da azkenengo albiztigaz, Nintendo Classic zen eguneraketi itxi dozku ene handitxik, Marion iturginen 3 bideojoku barrigaz. Virtual Boy gaiuko Mario Tennis eta Mario Clash gehitxuko da bez Virtual Boyerako bertarako ez, gogoratu gaiue bera bierdo gule, bi modelo desberdin egongo da, bata repliki izango dela originalana, errealitate virtualeko kaskoak ziren ez, nahiko salmenta askasa lortu bizenak bere gara izen, baina oin replika bat saltzen dabe Switch bizen erabiltzeko, eta horretaz aparte alako kartoizko beste beta horreko sumi hauek be saltzen dabez, orduen honek bierko duguz bai ala bai, Marioen bi joku honetan jokatzeko, azkenien ondo ez, 3D efektu horretaz baliatzen dire, bai tenise, bai boloak aurkezteko. Eta bukatzeko Game Boy Advanceko Mario vs. Donkey Kong puzzle eta plataforma aventurie be gehitzu dabe Nintendo Classic zerbitzure. Orduen, barriro ez, lehengora buelteta iragarpen asko Mario egunerako, baina ez dagoen benetan ezer potentie, eta urte hurren normalen baten edo arrunten baten, pues, ulertzeko izango zen, baina 40. urte hurren honetan, batanok espero gendun zozer potentia haue. Paseleikela, torreleikela, igual ondino gogortan dabiz, eta hartien beste bat bideojoku eta iragarpen dauz, baina egize da 40. urte hurrena beste modu batera ospatu birko zala, ez, Nintendo aldetik. Gendera, klasika hau ekarritunak, ez diote remasterizazio basikorik ere eman, ez? Diaglasak... Emuleta dironek, bai. Zian behar zen hasi. Bai. Deki rewind eta loak aukerak, ez, kontsola virtualekoak, baina listo. Virtual Boykin asko insistitzen dabe, ez? Esatot, gaiu bezala kolekzionistentzat eta onda hongo da, baina horren beste arrakazta ukitzea pentsatzen dabe? Ez dut uste, nik uste dut, kizen badala historizen parte hori gorretako, ez? Virtual Boyko jokuek orain arte galdute geratu dire. Asko, de hecho, ez irik kalderatu bezein talortu dabe, horrek, ez horren bertxinak berreskuratzi eta Switch birako muleta kaleratzea. Horren ikuste dut, ez da rakasti eukitzi baizik eta da beste extra bat, nire ustez, Switch Online zerbitzureko, da, bitxo. Elekatzen jarraitzen dugu, jarraitzu arpidetza honetan sartunde, azkenien, bueltak emoten gabiz, eta baten batek erosten badauen replika hori, ez da izan balizu da mentxe momentuen, baina, bueno, saldu eskero, itxel. Eta nera, landarenik, bi erreplika daude bat, ez da zeure Switchan pantalla jartzen diozu, plastikozko gaiuari eta hori erabiltzen dezula. Bai, olako kartoizko, esan eraz jodaretzen dutxen momentu ezelako
Eta horrekoa ziren, baina bai oso sumiek ziren, espien ezar eukitzen. Karo, horrekin ematen dizuna da, zure switchak ezaugarri bat ematen dizu beste ino kompetentzian ezin dizuna eman. Azken finean, vale, ez da VR, oiko VR bat izango, baina, bueno, esperientzia zerbait desberdina da. Asko ez dezula salduko? Ba, segurazki ez, baina plastikozko zea hori edo kartoizkoa dana dela sortzea oso merkea ateratzen zaizu. Eta pantalla ja da jendeak switcha bera dauka, beraz. Horrela bazan, oen dela switch baterako ere atera zuten olako gaiuren bat. Bai. Etzan VR-ana, baina bazan zerbait, kontsola behana aprobetxatzen zuen, ze bat egiteko. Zaugarri desberdin bat eskintzeko. Enaiz gogoratzen zintzen. Gero badekoz lentiek, kartoizko katxarra honeko, ez da bakarrik pantailan jartzen zule da listo, bere lenti erakaz barruen. 20 euroko presizadeko honek merkiek. Horon, bueno, seguru salduko da, bela, azkenien jentieko kolona itxeko, ez? Ganera, Nintendon egon barik errealitate virtualeko gaiurik, ez? Hau ezin dela alderatu inondik ira ez, baina, bueno. Bat eman jausiko da, seguru. Bai. Ba, bueno, Nintendoren 40. urte urrena alde batera utzita, Xboxera gatoz, ze aurreko astean hitzein genuen jada, Microsofteatik. Esan genuen Project Helix hori zaukatela atzean, 7 segunduko, bueno, trailerra ez dezango, teaser baterak utzi zutela, ezer esan gabe, baina, bueno, aipatu genuen zetorren GDC konferentzian, Game Developer Konferentzen, datu gehiago emango zituztela eta hala izan da, kasu honetan, erakutsi dutena da Xbox modalitatea iritsiko dela Windows 11 sistema eragilea daukagun jendearentzat. Bera honen anuntzioa, Jason Ronald Xbox Next Gen seiko lehendakari ordeak aipatutago GDC azoka horretan ezagutarazi zuen. Azken finean, Xbox Mode hau da, askotan aipatu izan dugu, ez? Steam deka bezala badago bat Xboxena, Asus ROG Xbox alai eskuko kontsola edo ordenailu eramangarri horre dago, eta haren lehen etxitako modalitatea da Xbox hau. Ulertzea aldera eta sinpleitera, eta zuzendu Landar eta Damian Gizkizpan hau, izan horretzateke Valvek Steam Deckean daukana Big Picture bezala, baina Xboxek Windowserako aterat daukana, ez? Hori da, bai. Hola ulertzen dut. Ba, bueno, zertarako azken finean, pixkat ordenailuari bere limitazio hori eta xaguan puntu hori kendu, eta nahi dioten eman, Steamek egin zuen bere garaian bezala, mandoarekin, alako kontsola itxurako interfaze bat gehitu, nahi dutenak pixkat politagoa jartzea, jolasetarako bentsat baldin bada. Izan leike diferentzia txiki bat aipatzea jenez, bat doiala, azkenean aplikaziotik, Steam joango esan Big Picture, zeukan Big Picture plataformako, ero aplikazioko Big Pictureetik saiatzera, ez? Sistema eragile batean apoiauta hori replikatzen, eta Windowsak gehiago egingo da sistema eragileari aldaben gauzak kendu arintzeko eta pixkate optimizatzeko, eta gero emongo dutza kontsola itxura. Azkenean, dala, zuk esan dozuna, gauza bera, kuriosua da ez, pixka jarraitzen da benendako, nola, igual, leku berdinera iristeko bideak pixka desberdina, baina azken finean hori egiten saiatuko omen die, edo badirudi. Hori da. Ez dakit hau lotuta bat, baina azken aldean informatika munduan dokerizazioa oso moduan dagonakin. Igual horrako zerbait egin dute Windowsen basikoa sartu dokerizazio, virtualizazio batean, eta gero kapa interfazioa jarri, ez dakit. Baina, bueno, Damianek esan duen bezala, egiten dituna Windowsen hasierako aplikazio gauzapiloak entzen ditu, horrek errendimendu puntu bat ematen du, eta optimizazio aldera bideratzen du. Eta gainera, egiten dituna zenbait zerbitzu eta bigarren planoan ejekutatzen gauzatzuk kentzen ditu. Horrek hobenkuntza bezala
ondutuko ditugu. Honek zela onduko digu baita ere, ba igual mai gaineko ordenailu baten ezain beste, ze azken finean elektrizitate o korronte entxufera ze daukau, entxufatuta daukagulako, baina adibidez portatil batean bateriaren bizitza luzaraztea ekarri dizaikuke. Bate portatil batean ibiltzen bazea jolasten, ba agian interesatzen zaizu hau jartzea. Bai, kontuten hartu, karo, Project Helix hau, ez? Da mai gaineko kontsola PC barriz izango zena, baina entzun dugu Xbox badabilela bere eskuko PC bat be prestetan. Ja, esala izan, bueno, igual Asusek elkarlanien, baina oingoan bai Xboxena. Horren horretara be bideratuko bien printzipioz. Bai, eta, bueno, ikuste zute ez diala aldaketa ikaragarriak esan daitezkenak, baina esateitun gauza gehienak amek izango ditunak ja Windows 11an badaude, simplemente esango nuke dela erabiliko ez dituzun gauza batzuk kendu eta ero interfaze berri bat jartzea. Baina, bueno, nahi duen antzat hori dago. Alalde, landarrak esan duen bezala, nik uste orain ateratzen dutela eta ezarritu hasieran bastante gutxi politua, esangoet, beste hitz batez esateatik, egotea eta erabiltzea esperientzia hau pulitzen juteko interfazea, jendearen iritzia jasotzeko, gehi softwareak eukiditzazken bugak konpontzen juteko, ze Xboxko urrengo belaunalditako sistema eragile izango baita hau. Eta honei, lotuta zirakin, Helix proiektu horrei buruze Ronald mintzatu da. Gauzazko ez dituzte eman, baina hardwarean xetasun batzuk aipatu dituzte. Gehienak nahiko ambiguo izan da, detai asko eman gabe, baina zenbat ideia bat egiten azteko bauzkagu. Adibidez, AMD-ek neurrira egindako SoC, esan bat. Bai, sistema nati. Sistema txipi hori da, eramango du, azken finean aurrera tuzun oindala denbora bat lizazu, AMD-ko presidenteak, beraz, bakigu hortik, ja guztiz konfirmatuta geratu da hori. Aipatzen diguzte, logikoan bezala altura hauetan, izpien trazaura izango dutela, direktek iza ere, baita ere, eskalatzea, eta ero FSR, AMD izateatik FSR erabiliko du. Berai ditu jote, AMD FSR Next. Nik uste oinarrituko dela FSR lauan, non ja adimen artifizialaren erabilpen hori egiten dan, bakizute, resoluzio bajua baten renderizatu jolasa, eta gero pantailan handiagoan erakusteko, edo fotograma sortzeko tartean existitzen ez dianak, eta bar. Eta, esan du, olako hobekuntzak lortuko dituztela. Nik uste hau, ja gaur egun, Nintendo Switch 2ak aipatu zudun, erabiltzen dula Friend Generation olakoa, edo DLSS tipoko bat, Nvidiaren austet erabiltzen zula, PlayStationek esango nuke erabilitzen dula. PlayStationek beranadeko, eta de hecho, untxe eguneratu indabe PSSR eskalatze sistemia. Oin hobekuntza nahiko handiz izartu dutxiz. Orduan bai. PC-an, aski ezaguna da, bai Nvidiaren DLSS eta besteak, AMDen FSR, hau bezala, eta ero Intelek berea dauka. Baina, ez da gauza superrevoluzionario bat, da artearen egoeran dagoena, edo markatuta dagoena, anuntzitzea konsolak emango dula. Haze sorpresa. Aipatu baita ere, pixkat denbora aldetik kokatzeko, ez dute data kaleratze datarik eman, baina Helix honen garapenkitak garatzei 2007an zehar banatuko dizkietela. Beraz, horrek esan nahi du gutxienez, 2008 agian 2009 arte zaion behar degula konsola hau ikusteko. Jo, karo, nahiko egoera berezizia orokorren hori zengo zan logikoena, baina, karo, ordenagailu bat aliz azken finien. Garapenkitek ondotorko dire batez fintzeko, rendimendu aldetik eta egokitzeko PC-ko jokuek Helix honetara. Baina ez da bier berez garatzeko jokurik. Ordenagailu izango badan. Orduen, klaro, igual, ogotesortzirako izango da seguruenik, imaginen aiot. Baina, euskalo, ez dakik guen dio. Eta, jolas aldetik, hardware aldetik hori bagarrik esan dute, esan dugu, detaile gutxi. Eta software aldetik esan dutena, sistema eragilea, esan duguna, ipatu duguna leheno.
Eta gero jolasei daukionez, komentatu dute Xbox eta PC-ko jokoa mugitzeko gai izango dela. Nahiko aldargapen ambigoa irutzen zait baita ere. Ez dakiguna da, belaunaldi berri honetan Xboxerako orientatutako jolas esklusiboak edo esan daitekena izango ditu, edo simplemente Elixekoak izango dian, gaur egun ordenaiurako jolasak ateatzen dituzten bezala, horiek ejekutatuko diala. Hortaz, bai, zalantzatzuk argitu dituzte, baina nahi oso gauza gutxi iruditzen zait. Hau, nik ez nuke GDC batera eramango olako, nola esango nuke, aurkezpen bat, datu gutxi iruditzen zaizkit, eta igual gordetzen nahi dira baita ere, izan lehizke Eirua ez dago, baina Eiruan ekaineko aurkezpen horietara igual itxaroten nahi dira, edo Gamesconera, edo Tokyo Game Show, arraro izango litzake Tokyo Game Show, baina bueno, horietarako itxenten olezketena. Hori bai, bestalde atera dana, Night the Hate Insiderren arabera, Xbox lehenengokoa eta Xbox 360ko jokoak PC-erako prestatzen ari ote den Microsoft. Izan holetzateke, lehenog igual Nintendoren esan dugu retro arcade hori, ez da hainbeste litzateke izango, baina nik uste oso ondo ego litzatekela, lehenengo Haloa, edo Halo 3a, Halo 3 eta PC-ako bazaudele, baina zerbait mejoratuak, The Master Chief Collectionen badaude horiek, baina beste jolaz batzu ikustea izugarri gustatuko litzeak. Jezerra di future, obviamente, emulatzen ibili naiz, eta emulatzen nahiko ondo dijoa. Baina, badaude hor jolaz batzuk Xboxenak, ondo ongo litzatezkenak, gutxen aukera hori izatea ibiltzeko. Eta gainera, ikusita azken aldean zen modan daude remasterizazio eta gauza guzti hauek, ondo daiteke. Baina, ikusi beharko dugu. Momentuz, zurrumurroa edo insider batek esan duna da. Izan potenti, nahi de hate nahiko ezagune da. Eta nik izango neke gehizago dela Xbox bai Series egaz, bai One egaz, enbien retro batera garretasun hori, ez da? Xbox kontsola originalatako jokuek mugitziena. Elixera eruan, karo, Elix PC bat izen da azkenien, honen, ez da mulagailuek izango dizen, edo ez dut uste hardware aldetik ejekutako da besan joku originalak. Baina hori, aukera horrek danak, ez horren beste urte egon dizenak zabaltzen edatzen Xboxen, nahiko arroa agertu dire, euren retro batera agertesun eskaintza horregaz, eta horrek, PC batera, Elix PC bat izen da, horra eruti izango zen. Ikustutela itxela izango zela, joku asko geratu dire galdute bat ezbe lehenengo bibelagonaldi horretan, Oneen ez horren beste, Oneko bideo joku gehizenak, bat egongo da holan ez agertu PC-en, baina gehizenak horrena gaion deko guz. Baina lehenengo bizetan, Xbox originalien da 360 gehizen, geratu dire astute edo galdutako hainbat altxor, eta horre bereskuratxe politxe izango zen. Jode, pagatu ingo nuke, Olaxer, masterizazio pagatuko nuke proiektuan raizineatik. Lehenengotik laugarrenengo edo zinera. Bai, hortik irakurtzen da Lost Odyssey adibidez, JRPG oso potente bat, Klasiko. Horra, olako jokuek, bentsat, beti dinogune, egungo belaunaldizetan kitsi gora bera geratzi, zei horrek suposatzen dugu, bedirako gongo izela, neiko horrek izango izela porteatzeko, PC-en alko duzu jolastu, orokorrian. A ber, hori zela itzen da ben, ikusiko gu. Nik ikusten nahi dut. Baina, Master Chief Collection, fantasia, Nire buruan, Master Chef, esaten barik. Master Chef esan duz, Master Chief. Bai, ez, igual, hola, biloztu, esan duz. Master Chefen jolazen ez nuke nahiko erabili. Ez dakit hori, nahi dugun edo ez, horri ja zalantzazko. Kolekzioa gaina. Bai, oso ondo. Bueno, ez dakit, urrengo albistera pasatuko ga? Bai, ez genien, bai izan duz gauzak, baina orokorrien pasan aztin komente gendune da, kitsi gora, bera. Bai, ikusten, ikuste, geratzia pixka zain, eta ja benetan zehose ofizialki erakusten da benean, logoa baina garatago, ero esandako gauza garatago. Baina, arraza, nik uste arraza zauko zuten laureko irratzean esan zen dutenean, haibia gauza gutxi izaten, baina denbora ustean zerbait izaten, haungezea, zeatan, gure bezalako gemerautzean horrian, eta bideojoko prentzan, demora zen Xbox edo Microsoft ikusi ezaukezu. Bai.
Bai, Ez- urrengo bai. generazioan, Bai. itxurean ez oin asmoa bada, ez? Presentzia hori eukitzia, eta hor bentsat, nahi dabe, ez? Jendia bentsat egotia esperuan, eta Ja, urrengo generazioarako bentsat, hautagai bezala eukitzia. bai. Ikusiko. Nigaz funtzione deu, hori izan bihurreten. Nitzako Xbox, orokorrien, ez toste askorik erakartzen izan, kontsola moduen, marka moduen, eta sartzen aipatu izin dugu azken urte betien edo gehiago, hile dauela, ia honetatik zelan urtiko izen bizirik, eta ontsa momentu jaskenien pezera guztiz jauziz moti lortzen badaben, eta gana gaiu interesgarri batzukaz, ostras, ja nire ikuspuntu aldatzen dabil, ez? Eta betxet, oineko zalantza asko, ondino beldur asko, baina interesa, ez, hori sortzi epiztie lortu dabe, bintzet. Eta gainera merkatu daun bezala, hoentu zaizu igual oso ambigoa izatea, eta ez Ja. mugatzea zerbait konkretura eta Ez. flexibilitate hori izatea. Ze, Bai. Baina, bitxe gutaz, alternatibak egotie bidiek, ez? Nahi otenan jokatzeko, Bai. eta igual hau bat izelik, Eta gero, badakigu, ez? Generaziotik generaziora egon zenke goigoian, eta egon zenke gero bebeian, orduan, bueno, ikusin behar. Bai. Bueno, hirugarren albistea, kasu honetan izango zen Valve eta Steami buruz. Ze Valvek Steam bera plataforma eguneratu dau, bai plataforma eta baita sistema eragilea. Eta ezaugarri zen baliabide berriak implementatu ditue. Erabiltzaileek analizietan eren hardwarean zehaztapenak adieraztia, edo Proton geruzarentzako NT-Sync driverra gehitzia izan da beste berritasunetako batzuk. Gaurkotziak Steamen bezerora, bai, azkenean gure ordenadorian euki geinken bezerotara, edo SteamOS-era, azkenean eskuko gaiuetan daukagun SteamOS ontara iritsi die, edo, bueno, inbe SteamOS instalatu leike ez, desktop moduan, baina, bueno, ez dago guztiz osatuta, orduan, esango dugu, nibentzak eratuko nintzen handheld edo eskuko gaiu hauetan. Eta, azkenean, 3.7 hogei bertsioa da, azkenengo adabaki egonkor berrizena, eta hemendik aurrera, bideojokoen analiziak idazterakoan eta argitaratzerakoan, gure PC-aren informazioa partekatzeko aukera izango dugu. Osea, oso interesgarria da, azkenean jakitzia faio bat eman dutzunean ero, ez? Izan dan, igual ordenadoria be, zeukan, perfil bategaitik, edo benetan akatso bat dagolako. Orduan, gero gure ordenagaian nola ibiliko zen begiratzeko be, emango duzko aukera, ez? Gure estiloko gailu batekin konparatu, eta jakin nola joango jakun, adibidez. bai, Hori da. hori ondo irutzen zait, eta idea oso nahi irutzen zait, hardwarean ez dagoarria jarri alizatea analizian. Nik hori puntua taratago emango nuke, ideia uzten dut Steamen nahi babartu, eta izango litzateke Steamek askotan gure metrikak hartzen ditu, baki gure hardwarea zein dan, ejekutatzen dauna, eta segurazki atzetik irakurtzen nahi da, zenbat FPS-etan jokatzen deun, eta ondo engo litzateke zu jolas bat erostea zoazenean, azalduko alitzaizuke, zure antzeko edo zure hardware berdina aukan jendeak FPS hauetara ebili daiteke, edo kalitate grafiko hauekin ebili daiteke jolazen. Hori, irutuko litzake, bakit ez dela erreza implementatzeko. Aurrera duen jatxuz, ze berez aukeri, oinoko ez da publike, baina ja FPS-iek, hori metrika horrek aztertzeko aukeri bai sartun dabe. Osa, zukon hartu bizu, baina bai. Bale, bera, hori bikaina da. Bai. Hori, azkenean gure gaiu desberdinen zerrenda osatu leike analizizak argitaratu aurretik, eta gero bakoitza erabilileike ez, nabarmentzeko tokatzen dana. Eta zure analiziak pipintzerakoan, aukeratzeko kasu bakoitzean erabili dozuna. GNU Linux erabiltzaileek, pixka gehiago itxen beharko da, funtzionalitate hau erabiltzeko, ze dirudienez momentu ze akatsa moten da. Bueno, ingo zeren azkenean aplikazioa implementatu, Windowsen egingo zeben, azkenean baitxa jakin behar dugu zenbat erabiltzaile dauzkan GNU Linuxen, eta igual Steam Deck kontutan izan barik, ez diela inbeste, konparatuta orokorrekin. Ez dakit daukazuen zenbakia buruan, baina izan lehike uneko 2 bat edo 3 bat. 2 bat uste dala, bai.
oso bajua, oso gutxi ga, ez? Linuxen jolasten duguna bakarrik. Baina bueno, itxengo dut, ez? Ez da gauza bat niri Ez da gehiago. Bai, ni bentsat, ez daukat, lehen jolasten aban Windowsen ezin nebalako, ez? Azkenean dana egin GNU Linuxen, eta gaur egun bai, nahi duten distribuzioa ipini, eta Steam zuzenean instalatzen da, eta perfecto, bai, orduan, gozada da, así que itxengo dut inolako arazo barik. Bai, gana suposatzeot, akatz, ez dakitze, igual ez da honegaz lotute, baina, claro, Linuxen hardwarea kontuten hartu behar duzu, baina gero Proton bertxinoa bai, ez? Igual hori dana kudeatzi, ez? Analizik argitaratzerakoan eta... Bueno, bai, baina egia da, gaur egun Proton, eske azkenengo hilabetetan ja, experimental ipintzen dozu, dan ondako, eta isa dana mobitzen dotu. Isa esan, oindala urte bete baino, askoz hobeto ikusten doni gaur egun. Ja, baina, claro, gero jokuren batek justo ez dakit zegaitzik zehazki, baina bierdeu Proton bertxino oso zehatz bat funtzionetako. Horretanak beha adirazien birko ziren analizistan, bai. Bai, batez ere irtetzen direan, ez? Lanzamentutan bai igual eskatzen dut zeu berezisa, badago Proton DB horri aldea, hor begiratzen duzula gainera, zure sistema eragilerako jendeak erabili daben konfigurazioa, funtzionatu dutzana, zerbait idatzi behar dan. Egia esan, ez da bat ere zaila, baina, bueno, bada, bestia baino pixkate liosoagoa. Baina, bueno, nahi dabenak egiten dago, eta egiten dago errez, gaur egun. Ez dago, bai, Proton gure patroia handia, ez da bezala Tasioak txatean, eta efectivamente, atzalde hon, Tasio. Eta, esan behar da, ez, honi buruz gabizela, Proton eta GNU Linuxeko sistema eragileen bateragarritasun geruza hori, ez, badaukagu Proton, Winen oinarritutako, eta bueno, beste gauza batzutan oinarritutako Proton hori badaukagu, laguntzen dozkuna, ez, eguneroko tasunean jokuak ejekutatzen oso era duinean, NT-Sync driverra ofizialki implementatu da balbekuek, eta honek egiten da da, azkenean emulatzailea ez da emulatzaile honetan, Windows NT-ko olako, ez dakit direktiba batzuk, edo, bueno, prozesu batzuk eta optimizatu eta arintzeko aukera ematen dozku, eta egia esan, errendimenturako hobekuntza asko agintzen dabe berrikuntza honekin. Orduan, bueno, azkenean gerturatzia, ez? Azkenean emulazioan edo bentsat beste sistema eragile baten kapa batekin, geruza batekin jolastu behar ditugun jokuak, ahalik eta gehien, ez, geruza horrek emango dozkun lajero atzerapen txiki hori desagertaraztera bidea. Kasu batzutan, esaten dabe, beste arrazoi batzu baiti, baina incluso bizkorrago joan leikela, GNU Linux batean. Baina, bueno, postekoa da, azkenean badare joku batzuk sekulako aldiakin, ez? Askoz mutelago mugitzen dienak, eta, bueno, lortzen baldin badugu gero eta gehiago urbitzia originalera, eta natiboki ez ere egin gabe funtzionatzea zuzenean, hoize da azkenean behar duguna. Bai, ez dakit, ez esan behar zingan lander, igualde. Ez, besteri parik, azkenien, aspalditzik gabiz lantzuten hau NT-Sync gehitxuko da bela, beta probaldizen egon da, eta egize da igual, jaro, jentik izperoan, honegaz tan aldatuko da, oin dan asko zogoto joango da, ez da puntu horretara altzen, ez, baina egize da joku zehatz batzuetan azaldaketi oso nabaruna dala, eta azkenin dala hori beste pausotxu bet esango dugu, ez, ondino bateragarretasun hori hobetzen joateko eta gauzako hobetzen joateko. Hori da. Bai, batez behi izango die, gauza konkretu batzuk, segun ze, 3D, 2D bideo jokotarako, batez ere prozesadore sarragotarako prestatuta darenak, igual doikuntza batzuk gaur egunguak ez dauzkenak, igual olako gauza gehiago aprobetsatuko ditue, izan leike. Baina, bueno, azkenean da dana, ez? Dana pixkat engrasatzen joatea eta doditzen joatea. Bai, eta gero azkenean dinosun, ez? Igual gaur egungo Windows batek ez teko zela horrek, ez? Hori faltan dekola, eta igual, Call of Duty sarrak aipatzen dira horrez, edo Dragon Quest. Bai. Ondo edo igual Windows barri baten bestire horren ondo joango. Da protonegaz hori konpontzi lortzen da azken finean, ez? Eta epeluzerako nik uste dotorkizunera begire, eskertuko dugule, baina piloa. Bai, gauzak dien bezala, titulo sarrak, ja biztatik edo datoztenak ero lehenagotik, ja Windows 10 batian ejekutatzi askotan zaila izaten da, eta lantxo bat eskatzen da. Orduan, hemen gertatzen jaunean be, zinga erritxu, eta batzutan hemen neiko ondo funtzionatzea, neiko flipantia da. Bai.
guztiz. De hecho, nik uste horregatik puntu fuertetako bat askotan aipatzen duguna Good Old Gamesena hori dala. Egiten dizu jolas batzuk zeu aztemazea instalatu eta konfiguratzen. Zoramen bat izan daitekeena, Good Old Gamesek adaptatzen dizute, klik bat egin daia jolasean ibiltzeko moduan jartzeko. Hortaz. Bai, askotan adaptazio handienak esaten die resoluzio berrietara egokitzea eta holako gauzak. Eta gogoratzen bazuten lehenok bere garaian bazan, baita ere beste konfigurazioak bere programak ematen zitunak koloreak 32 bit edo 16 bitekoa. Eta, hortaz, ondo dago, eta bat esate zuten, ez? Protoneko jendea benefiziatzen bada hauetaz, beira, posten ez, egia esan. Bai. Eta, bueno, esan behar da hori, ez diela berritasun bakarrak, dozenak hobekuntza eta ezaugarri ekarriko ditzuela eguneraketa honek, demoentzako interfaze txukunketak, Steam grabaketak egiterakoan zuzenketak, Steam familietarako ezaugarrentzako interface aldaketak, eta gero Steam input zerbitzuarentzako dozena bat berritasun baita. Orduan, bueno, betiko bezala, ez? Valve gauza bat ondo egiten baldin badu da bere softwarea mimatu. Igual esan beste jokuen mailan. Azkenean igual jokuak garatzaileari lagatzen dut eta erak dedikatzen die plataforma, ez? Doitzera. Eta igual hori da desberdintasuna Good Old Gamesekin. Baina, egia da plataforma eta sistema eragileari emondotzen mimoa azkenengo 5 urtetan pasada da, eta gainera igarri egiten da, eta oso ondo dabil. Osa dien bezala. Bai, ez igual ez da lehen goles, ez? Steam Deck aurte zanien, ize jabetero ikutzen gendu zen eguneraketa potentie, koin, arretmo hori ja motel duin dabe, normala da moduen. Bai. Baina eguneraketa potente bat urtean bakotxien, salto handiz egoten da, eske, gogoratzeo eta adibidez, Switchen, getxu bien eguneraketa batega, karpetak sortzeko aukeri, jenti egotezela, dalako espatzen da, zelako aurrera pena bonda ben, eta dien sobera, ostras, aldeat jesu, hemen dauzela mille gauza, batzutan hankizartzen da bai, danazen behar da, baina, ezaugarri pilloa, hobekuntza pilloa, aldaketan zerrenda bat ez osune inoz bukatzen, pasaba da eskartzeko da benetan. Bai, hola. Eta, bueno, hone be, Valvekoak egon ziren GDC azokan, eta, bueno, etorkizuneko gailuei buruzko azalpenak eskaintzeko, eta, bueno, Steam plataformaren kontu hobe bai, aipatzeko. Eta hitz egin zeben bideojokoen verified bateragarritasun sistemaren berritasunak, badakizue Steam Deckean, azkenean jokuak funtzionatuko baldin badau, edo funtzionatuko badau zuzenian, edo teklatu bat komeniko baldin bazan, edo zuzenian zeo ikutu behar baldin badago erabiltzeko, edo ez bada funtzionatuko, ez? Hartu eta instalatu eta zuzenian, esaten dozku, ez? Verified sistema bat dago, eta esaten dutzu, badabil, ez dabil, ondo dabil, egin behar dozu aldaketa txikiren bat, eta bueno, hori batzuk eskertuko da ben ezaugarri bada, egia esan, ja gero eta joku gutxiago ikusten dira ezin dienak mugitu, eta ez da honean verifikatuta, ero daukanean olako tarteko gauza bat, askotan izaten da, izena ipingi pertsonaiari, teklatu baten bidez, ero incluso barruko teklatutik, eta ja badabil, ez? Ez da izaten oso grabia, baina hasiera baten batez ere, lehengo urtean oso potentia izan zen ezaugarri bat da, verified, eta horri buruz hitz egin zeben. Hau, azkenean Steam Frame, bai, esan. Etorkizuneko gaioa esan duzu, baina ikusi da martxo erdian gaudela, nik ez da egite oraingo gaioak ez genuken esan berko. Naiz eta oraindik ez dena agertu. Eta logika jarritzen baldin badago, oraindik etorkizun esain urbilekoak. Nere ustez. Bai. Azkenean, Steam Frame gaiuetarako be eguneratuko da, ez? Ezaugarri hau, verifieden ezaugarri hau, espero esan bezala. Eta, azkenean ikusteko ze joku funtzionatuko da den frameekin, Steam matxinarekin, pentsatzen dugu Steam Deckarekin funtzionatzen da dana funtzionatuko dela matxinakin, baina frameena ikusiko dugu. Hori da probeta epatu da bena, berez Steam Deckan iztatu de bermatute dauzen bideojokuek zuzenien ja ikur hori jaseko dabela masinien, ez? Ondo funtzionatzen dabela. Baina, karo, gero rendimendu gehiago deko lesbe, ja, izen dekan unSupported, ez? Edo ez da bena funtzionetan jasotzen da benak,
matxinerako horre bai probe birko biezen, adibidez, atoste burure, Returnal edo Indiana Jones eta lakoak, ez? Eta, claro, hor, markeda bena da gitxieneko, ez? Verified hori lortzeko gitxieneko rendimendu ezin izango zen. Resoluzioa eta FPS-ak, ez? Hori da, ez? 1080 pera eta 30 FPS-tara, hori da balbentzako gitxienekoa. Esango dugu, ondo da bilela bermatzeko. Steam Machinen. Hori da. Horren, Verified hau oso garrantzitsua irutzen zait, ze zuk Steambeka ateratzen baduzu Steameko katalogo osoan erosi ez dakezularik, eta zuk erosten baituzu jolas batzuk, eta jartzen baduzu jolasak erosi dituzula, eta gertatzen dela jolasa ezin dezu ejekutatu, nik uste Steamen behi itxurari kalte handia egiten dion gauza badala. Aldiz, Verified honek tia esaten dizu, behira, jolas hau, ibili altzaizu, minimo hau konplitzen dizu, eta jolasa honek ez badukana Verified, bakizu, arriskatzen zea, erosi eta igual ezingo zule ebili. Bueno, irakurri reviewak, seguk ez dugu bermatzen. Ja, eta hori, egiz da purbe zarkitute geratu dara zentzu horretan, azkenien, lehen komente dugu, eta horren beste Proton bertxino, bai ofizialak, bai saliek ez, Proton, da baino komunitatiek da bizenak. Karo, igual jokuet probe bien, ez dakize Protonegaz, da gaur egungo beste bategaz, igual badoa, da galan da besta barriro probeu, orduen, dekoan, supportet, ikur hori ondino, ez? Egiz da zarkitute geratu dela. Tanik pentsena jot, justo, azikeran komente dugun asunto hau, analizizetan gure hardwarea zehaztiena, eta frame rateen, ez, datu gorrek hartziena, eta bar. Hori dena, pentsena jot, erabiliko dabela, sistema hau osorik berrantolatzeko, eta ja, komunitatiegaz batera, ez, ikur horrek, Verified horrek. Horrek Verified da jan leike, ez, azkenean. Azkenean hori, horreri buelta baten moti, eta ez ibiltzi bakarrik balfetik, baizik eta tarakaz batera, ez? Azkenean komunitateak verifikatuko dutzu. Hori da, nik uste hori da honen, azkenean. Bai, eta batez be faltan bota izan dugun elementu bat ofizialki, dala Steam Deckian adibidez egiterakoan, alik eta orekatuen eipintzia jokua errendimentu aldetik, badakizuen nola egin leiken perfil bat jokuko. Perfil bat aukeratzen duzu jokuko, eta zuk ipitze jatzu muga framera, temperatura bebai, kloka, itzen dozu dana, lotu. Eta egotia komunitateak eskainitako iradokitzen dituan pare bat aukera, adibidez hori ondo leike. Berez. Ez que gainera Steam Workshopa daukazu hortxe. Hortako aprotxatu zakezu baitan, Steam Workshopa. Eta Steam Inputeko profileko, bai, azkenean. Baita, hori da. Izango zan, la leche. Hori da, nik uste dut hori egingo da, bela, inputana egiten dabe. Baina niretzat botatzotena faltan da errendimentuana, egitea berdina. Hor egotie barriro boto sistema bat, Steam Inputen holan dau. Hori da, eta gero zure aukera da, egitea pertsonalizauta, ero aukeratzia lehengo bietatik gehien gustatzen jatzuna, ero joatia errendimentura, joatia bateria aurreztera, eta zukera bat. Zukartun bat eta gero hortik moldatu, azken Steam Inputen aukera egin motu etxu, dauz, zorakeri batzuk hor millaldak eta gaz, joku bakarrien hiru profil, aginte profil erabiltzeko aukeri, adibidez Oblivion eraduze burure ez, jara Oblivionen berez esteko ofizialki, zarrak originalak, aginti gaz jokatzeko aukeria, badauz Steam Inputerako profilek erabiltzeko. Gero menuetan eta bastabil, mando gaz ezin leke berez erabili, orduen dauz profil batzuk nun izten dutxue aginti erabiltzen, eta gero start emon da 3 segundo, aldatu ditzen da bera profile, eta ja menuetan eta saguegaz erabiltzeko aukeri emotu txorron. Zaulako ideia ona dauz, eta hori dana, errendimendurako moduren batera esporteti, Bai, eta bueno, ez dugu komenta, baina adibidez, frameetan, frame diela beta aurrekoak, VR beta aurrekoak, langa kasu honetan, etzan izango 30 FPS-etik gora verified izateko, baizik eta 80 FPS-etik gora esekutatu beharko die, Valveren oniritzi hori ukitzeko, asko exigentiagoa da, beste titulo baino. Bai, VR beta aurrekoetan, bai notatzen dezula frame rate-a, hogeita marra ez den aiparatzu, baina 60, 80 bat esaten dute gutxienez behar dezula mareoak ekiditeko. Bai, egia da, hori partikularidadea daukala, hori dala 3D, VR-en 3D jokuen dako, bide jokuak beta aurrekoekin bai esekutatu lehizkela 30 fotogramekin,
eta ondo da biztela, baina hori, 3D joko baldin bada, ba, 80 FPS-etik gora komeni da. Hori da, bai, azkenien, dire datu txikitzu, baina behintzet ideia bat emoteko zeren bide doa zen, zein da, batez frameetan, ez, hori interesgartzea. Bide 3D hori ikusin bideo goi eskan. Bai, bide jokoak zer dira? Zuk pantalla bezala ikusten zula, zinema proiektzioa bezala, eta bale. Baina antzaso zer berezien dabe, oza, zinema hori oso ondo dudala moten dugu, oza, ez dala, orain hartin duki dugu modu, ez, pantalla virtual bat sortzeko, oza, bai bada pantalla virtual bat, baina antza teknologi bereziren bat erabidea bela, da nahiko txukun ikusten dela, oso ondo dugu dela. Bide joku horrek, ez, joku arruntek erabiltzeko kasko batera. Hor, Apple bere betaurrekoak atera zitunean ere, horrelako zerbait oso ondo indazten dela ustet. Bai, pertsipioz ideia berbera da, bai, ez. Nasko batzen hori zelan zan berez teknologitzen izena, baina antzeko oso zer da, bai. Bueno, eta bukatzeko Valveren kontu honekin, salmentei lotutako datu bat lagaz eben, 2025an, 5.893 bideojokok $1.000 irabazien langa gainditu zebala. Bueno, joku asko die eta bueno, danak irabazi txukunekin, ez? Bai, eta hor, nabarrendu bier da, $1.000 langa hori gaintzen da benien, gizu Steamek eta beste edozein plataformak, izena bentzet, 130ko zerga hori, kuota hori dekila, Steamek hau duzuteko langa hori gaintzen duzunean, kuotie murrizten doa. Uste gero 125 pastan dela, beste ez dakizen bat dolartatik 120 jaizten da, orduen, ez apurru ditzen da nabarmentzeko zelan, jokuek arrakastatxo izela Steamen, eta ero ganera garatzaiek gehiago irabazten jarraitzen da bela, ez da. Bai, ez que 6.000 joku asko da, Bai. 2025 urtean. Hori da, bai. Bai, ez dakigu noiz kaleratutako bideo jokuek dizen, oza, ez dire 2025 berez kaleratutako bat izango da, argi dagoenez. Bai, danak ez izango, baina... Hori da. Bai, eta grafikoa jarri bien urterokoa, eta nabarmen hasten doa, egizizan. Joku kopurua bai, ez da? Bai. Fallout lau. Bai, ez que egongo die, egun bat errez egingo duguna zerrenda, eta jode, beste 5.000 eta 600 horrek, ez? Hori da, bai, seguru. Eta indi asko gongo dire hortartien, seguru. Bai. Orduan, bueno, nahiko datu interesgarrizek balfen aldetik, pentsen aiot, lasterri txiko eskusela gehiago, kontsola edo gaiu barri honen etorkizun hori buruz. Albiste honak zintxarrak izen, zo zer itxin bihursko. Bai, nik ez dut nahi presionatzerik, Nere ustez, eske esate dut, nire izaten bazen behitu, esan ginoen hau ingo ginoela, baina ikusitan dagoen asuntua itxo egingo dugu, eta txapo. Bai. Gaizkietaratzen hasi aurretik dana erdiz-purdiz, nahiago dut ezetz. Ja. Eta igual, balfena etxitze, ez da hitz, labur bat komentetako bentzet denpori badeko gulu usteot, eta eritxau zure saga batena dala esango neke. Bai, a ber. Zure eskuiztet. Bai, a ber, ikusita zegoen. Bueno, ikusita zegoela esateak ezki dago, ze betan ibilin nitzanean komentatu nun Battlefield 6 potentziala zaukala, baina ez dakitagian urte askotako eskarbentuan ostean nik esan nun, ez nula erosiko jolasatera eta denbora bat arte, eta ala egin nun, ez nun erosi. Beldurra zenbaten zin, nik uste jolasa base oso bat zaukala, baina mapa txikiak asko zauden betan, handiak, Battlefield ez da, famatua da, bataia handi hoiek, ibilgailua, mapa handiak eta barreta izateatik. Mapa txikietara orientatu zuten jolasa, gero hasi dira zerbitzu motako gauzak sartzen, jende asko kabreatu da, eta horrek ekarri du, historiako Battlefield estrenaldi, arrakastatzuna izan zuen jolasa, 7 milioi kopia saldu zituen lehenengo hirugunetan. Gaur egun, ez da hito. Estimen uste da aldibereko 35.000 jokalari inguru bakarri dauzkala. Bueno, bakarrik. Ez dia gutxi, baina Battlefield baterako gutxi dira. Karo, honek zekarri du, EAak egin da zaukan apustu oso fortea Battlefield honen inguruan. Azken finean aipatu genuen bere garaian, DICE aparte, Criterion Games sartu zutela, Ripple Effect eta Motive Studios bai, jola zau garatzera.
Gainera, jolasak berega baitan zakarkien Battlefield Redsek dala Battle Royale bat. Horrek ez du ondo funtzionatu, haze sorpresa, 5.000 milioi Battle Royale daudeta, zean. Pixka shooter giroakin gertatzen da bezala. Shooter giroakin ez, giro shooterrakin gertatzen da bezala, baina, bueno, jarraitzen dute. Zein du, kaleratzeak ekarri ditu. Eta kopurua bentik ez dute zehaztu, baina 3 estudioetan ematen du kolpe handia datorrela. Eta ez dakit, osea, eak egin batean publikoa pixaten gainatu bezala intzun, betan atera zuten gauza bat, eta berriz zatete, jolasak oinarri oso ona dauka. Baina bideratu dute mapa txiki aldera nik uste nahi ziotela ikusita Call of Duty daola, baitare, bueno, ura hoendiko kerragoan daola, nahi zutela, ez dezago haren tokia okupatzea, baizik eta hango publikoa erakartzea. Horregatik, egin dute oso jolas mapa txikiak, akzio frenetikoa eta bar, gero zerratu dute, obviamente, ea danez, zerbitzu motako mikrotransakzioak, eskinak eta gauza hauek, eta, bueno, berriz, aurreko Battlefielda bezala, jendeak aurreatu da, eta gertatuan agertatua. Pena bat egate garatzaiek. Ze garatzaiek askotan erabakirik ez dutelako izaten, gezki joan da guzti honetan, eta oinarria ondo zegoen egin da, baina betikoa. Earen atzaparra sartu dira, eta pikutara bidali dute. Baina nik pentsetan eban, ordurako ja kopuru jakingo gendula, noan idatzi albiztie justo horregaitzik, berez, uste IGN filtre bala lehenengo albiztie, gero eak berak onartu eman, esagiz izala esaman, kaleratzik egongo zirela. Baina ondino ez dakigu daturi, karo, eske, lau estudio da ostartien, DICE, Criterion, Ripple Effect, Motive Studios, karo, aldiri zen, 50 pertsona kaleratzen da bezala, aldiri zen, eundaka, ostras, hemen lanposto eskoz jokuen, eta oso arriskutxo lan ibiltzea esken finen, joku desente bat kaleratu, garatzaiek gauzak ondoen, baina gero hanki barronin sartu nok, eta ejecutiboak, epatu zuzen gauza gaitzik, mikroorezketa piloa, Pierre estabezan edukizek, azkenien, bari, ez? Bai. Bideratzen modu eskazien. Ez da oinarri sekonak izan. Pena da, ze aurreko Battlefielden 2042an betan ikusten zen, da nitia betatik zen jo, etzei bat ere gustatzen jolasa, gero atera zen desastroa, baina bueno, esatezu, oinarri hona zaukan, baina honek oinarri oso ona zaukan, eta ero kakaztu egin dute guzti. Kiston itxureia dauka, eskenean, eta beti ez Battlefieldak destakatzen dau suntxipenakin, ez? Nola apurtzen dien inguruko eraikinak, lurra, ez dakize hori dana, eta oso ondo itzen dau, ez? Gertatzen dana da hori, gero segun nola bideratzen dozu jokua, ez da balio ez, eta pena badaz ikusten da, ez? Badagola mamisa. Eta ni nahi zibiliko, ze azkenean geneu Linuxen ezingo da ibili antitxitakin eta hori, baina jode, gogu emoten dau, ez? Berez izatez, pena da. Hori besteak kernel mailarako antitxeta zaukan, así que hori da ikusi beharko, eta ero txitarpila bat ez baino txitarrak zauden, hori batek ez azaldu behar dit. Baina, bueno, norbaitek ez bau sinisten eta probatzen nahi bau, ustet gaurtik, bihartik, martxoak 17tik astebeten zehar ustet jolasa irekita ongo dala probatzeko, irakurren nula, así que norbaitek probatzen nahi bau, hor dauka. Eta hori, antitxitana komentatzeko, uste dut, Slide Spire B izan dela, izan zebena, ez? Antitxita kendu, ez gastatu dirurik antitxita ipintzen, inbiak badabe pirateatuko dabe, eta erosiko dabe, eta uste dut, kriston errekazta eukitzen da biela, 3 milioi eta gora. Antitxita esan ezo, antikopia? DRM, bai. Uste dut, bai, denubo eta honedanak. Bai, DRM koserak. Hor, esan mierda, da ez da izango ea defendatzearen, baina urtesan lan deialdi bete do, berez Linuxen neuren antitxite edo kernel zozer antolatzeko. Asmotan zebiltzala, gero, ja, bai. Baina, bueno. Ja, baina ez dakit, baina soluzio hori alda. Ez dijo hori Linux eta ireki hauen espirituaren kontra? Kernel mailako antitxit bat? Bai. Bueno, a ver, da segun zetarako instalatzen da bakoitzak, ez? GNU Linux. Baina ez da bakarrik hori, da antitxitak
zuk esan duzuna, antitxita dauka eta jendea txita, trampak itzen ez da da. baliz ez darako, Itzen dutzu jokua geldotu. Jendea dabile askotan jolasten, jokua pirateatu eta kenduta antitxita, eta jolasten dago asko sarinago antitxita daukana baino. Normalian, demostratu da ez, azkenean dirua daukanian baten batek bukatzen da gara erosten joko originala. Eskaintzen danean kalitate bat eta hori. Lehena bero erandu erosten da bera, ez dakit. Errendimenduana, Damian, antitxita baino gehiago da, TRM de nubo hauena. Antitxita Bai. enpresa horre dauke aksesua zure kernelera. Eta kernelera aksesuak esatea nahi du, zu banku korrialdera sartzen zeanean, eta zure pasaitza sartzen dezunean, espero ez dutela ingo, baina beraiek hori ere erregistratuta geratu ezaketela. Hortaz, ikusi leikela prozesu guztiak sistemaren maia. Hortaz, arrisku hori dao oso grabea irutzen zen. A ber, bai, dala pizka tamalgarria hortara, hori egiten baimentzea danok. Bai, eta zetako da ganea olako txorra baterako, ez? Gero ez da bena funtzionatzen beti. Tontakria dela, bai. Trampeatu leikena, bai, dana, bai. Guztiz. Bai, rollo batez be hori, langileen txatez, lengora buelteta. Ikusko dugu ja, suposatxeot, a ber, estudiz handize da, enpresa handize da, lau estudio dire, eta suposatxeot datu jasoko dugu zela kaleratzenak, zenbat bildiren, baina betiko lez, kreston penia, eta batez be, ejecutiboan erabaki txarran ondoriz esen da nien, ez, betiko moduen. Bai, zeinak dimitu diako zeban, ez? Eta ez kalera bota. Guztiz, bai. Baina, bueno. Nolako beste notizia triste batekin lagatzen dugu gaurko saioa, eta ondo pasa, atzaldea. Hori ze da, Agur.